Esan bezala, pozi gaude gaur Euskal Herri Irratian, izan ere arrotxapea auzotik Patxilarrainzar ikastetxetik, lehen hezkuntzako bigarren B mailako lagunak etorri zaizkigu bisitan, zehatzago esan da, Arantxaren gelakoak, lehen erdia izan dira gurekin, eta orain beste erdia. Zer modu zaudete, kuadrilla? Ongi! Gauza bat, behira, etxetik ikutsiko gaituzte kamera horren bitartez, beraz, agurtuko ditugu Irribarre Zabal batez. Kaixo, kaixo! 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 Kaixo ama! Kaixo ama! Kaixo ama! Kaixo ama! Kaixo ama! Kaixo ama! Kaixo lagunak, ze lagunei ere esaten aldi ez du, eh? Kaixo, ateratzen naiz webgune batean, ze? Kaixo! Ni deita! Gira, maigo lagolotan eta nireita dago lanean. Bai, baina ikusten aldute grabazioa gure webgunean, nahi dutenean ikusten aldute, bai, orain zuzenean ez. Ah, ez du entzuten, baina lasai, gero webgunean eskegiko dugu eta ikusten aldute nahi dutenean, bale? Beraz, denek ikusiko dute, denek ikusiko zaituzte. Baina nire amari entzuten orain. Ah, ari da entzuten orain, baina orain zuzenean ezkarari, katxis. Bueno, berdin dio, moldatuko gara. Bueno, esan diate gauza pilo bat prestatu dituzuela, adibidez, Iratxek eta Ibonek badute albisteren bat guretzako, ez? Venga, hor dauzkago, Iratxe eta Ibon. Ai, barkatu Iratxe, oi, konfunditu nahi, uste nuen beste bi hauek zirela, barkatuko didazu Iratxe. Bai, ez da. Bueno, Iratxe, vale, barkatu. Iratxe eta Ibon, bota, zer kontatu behar didazu, eh? Apirilaren 8an, anaitasuna Nafarroako bertsolari txapelketa ospatuko da. Finalean 8 finalista geratu dira. Apirilaren batean Osasuna Atletikaren kontra jokatu zuen. Bat bi geratu zen eta Osasuna oraindik arriskua dauka bigarren mailara jeisteko. Ederki egin duzue biok, nik uste dut balio duzuela kazetariak izateko, zoragarri. Gero badauzkagu, hau korapilloak, Asier eta Maiur eta Ainhoa, ez da? Non daude, hemen zaudete, ze hau korapillo prestatu duzue, a ber, irukote, bota. Venga, hasi. Mama ditzen dio urari, pupu minari, mu begiari eta be ariari. Batzuetan negar, besteetan kantari. Horrela zehazi zaio urtea gure txeko niniari. Oh, ederki egin duzu, maitia. Maior, zer kontatuko diguzuzuk? Bueno, lehenengo. Ah, lehen dari zizu, bale. Beti ez da jai naiz eta txuetani alazen naiz. Txoria jaio bagina orduan bai. Orduan bai, txiduli duli dulai, beti jai. Ederki, Maior, oso ongi egin duzu, maitea, oso ongi. Hau korapilloen ondotik, badauzkagu txisteak, Mikelek eta Naroa kontatu behar dituzte txisteak. Onak dira? Zei rati honetan txiste txarrik ez dugu, txiste merkerik ez dugu botatzen, eh? Ez ongi bolantza, eh? Bueno, venga, bota. Gizon bat joaten da dinda, txori dinda batera eta esaten du nahi du txori ere biduna. Eta esaten dio dendakoak, hemen daukazu, eta gero esaten esplikatzen dio dendakoak. Ezkerriko atak dik, tira egiten bat digazu ezkeraz egingo du. Eta eskuineko hankatik, tira egiten bat digazu ingelesez. Eta galdatzen dio gizona. Eta biatatik tira egiten bat diot, eta esaten erantzuten dio loroak zozo alakoa. Oso ona. Zozo alakoa eta jazta. Eta jazta, dituzu, ederki dituzu, Mikel, oso zongi dituzu. Bota, maitia. Txerria erosi duela kontatzen dio gizon batek bere lengosuari eta bere logelan ohe azpian lo egiten duela. Eta usaintzarrarekin zer galdetzen dio lengosua. Ah, niri bostaxola, hor konpon txerria. Oso ona, Naroa. Bueno, asmakizunak ere baditugu bat Maitek eta Iraia kontatuko digute, ez da? Bai. Bota. Zaineko luze bat du. Miatza. Urrutitik entzuten da haren kantu hotza. Zer da? Kanpaia! Berki, ni oso mantxoa naiz, horrelakoak iztituta asmatzen ia. Bueno, osongi, orain, Asierrek eta Danielek badute bat, nontzu nortu... Ah, hemen, markatu. Bota, bikot. Gizan jaiotzen da Asierrearen urtean. Argadurik hiltzen da urtearen bukaeran. Zer da? Egutegia! Berki, osongi, haupa ekipo, eta falta zaigu, irati. Zer dela eta zer dela, kenuz azeta gaitzen dena, zer da?
Zuloa! Zue, denak dakizkizu, eh? Nire asko kostatzen zait, horrelakoak asmatzea. Bueno, eta esan didate, kanta ere prestatu duzuela, ez? Bai. Eta ze kanta, kanta polita da. Da bertso bat! Eta zuek asmatutakoa da, nondik atea duzue? Arantza. Arantzak asmatu du, eta polita da? Bai, seguro? Venga, ba. Bat, bi, eta hiru. Ona etorri gara, patxilaren zati. Kontuak esatera, hainbat neska mutil. Hemen gaude bilduta, denok elkarrekin. Irratzaioa egiten, unkituta guztiz. Txistetaz makizunak, prestatu ditugu. Gozatzea hauekin, espero baitugu. Ongi pasatu dugu, tabagoaz gozez. Agurta horrengo arte, eskerrak bihotzez. Ze polita asko gustatu zait, txalo imarko dugu, ez? Venga, txalo! Ez ditugu izenak esan, orain dik hori aztu zait, hasieran egin behar genuen, baina ginen dugu ronda orain. Adibidez, hasiko gara hemendik, venga. Daniel García, Asier Almirante Arena. Bota hemen. Asier Gabeialde. Amaiur Ayeda. Ainhoa Pesteguia. Ibon García. Iratxe Lekunberri. Mikel Iturralde. Naroa Huarte. Ireia Martínez. Maite Pérez. Irati Sánchez. Osongi, eta ez dugu esan, zen musika gustatzen zaizuen. Eginen dugu ronda hola azkar bat, bakoitzak azalde zala zen musika. Bai, baina kanpoan, baina hemen mikrofonoaren aurrean ez dugu esan. Hori zen entzaio bat, pixka gero mikrofonoaren aurrean esan alizateko. Hasiko gara hemendik, bota. Rock. Rock. Osasuna. Osasuna. Rock. Rock. Rock and roll. Rock and roll, osongi. Guazen taldea. Guazen taldea, ze ongi badakizu kantaren bat, kantatuko dugu hola azkar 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 bat emat, zein, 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 zein. Bera dabil airean, ahotan belarritan, zuen pelean. Kalearen bizia, erri honen irria, Euskararen txantxangorria. Osoki kuadrilla, segituko dugu noen ginen hemen, ez da? Osasunaren kantua. Untzataldea. Untzataldea. Eta ginen dugu azkar-azkar untza eta gero osasunarena. Edo osasunaren aren da bizi, zein dakizu, Euskaraz da? Bueno, bai, ez, bai, ba, gazteleraz izan agatik ere, azkar. Valiente y luchador, que defiende sus colores en primera acción. Los años van pasando y seguimos aquí, porque somos Osasuna y eso nunca va a morir. Eta orain ze esaten ari ginen zuria zer zen? Zer? Untza taldea. Venga, bota. Nola da, nola da untza taldearena? Alba pangora, pausotik pausora, la pambera, pausotik pausora. Inoiz beste bat? Osa zirbe eta zirkorrika. Zirkorrika. Zirkorrikarena zuren gelakidek abestu dute lehen. Bai. Venga, segi, beste bateki. Guazen eta esian. Guazen eta esian, esianen ze kanta dakizu? Noiz itzuliko zara, galetzen diot gaur nere buruari. Nola zure irria, azalea irria. Osongi abestu duzu, besteren bat? Untza taldea, ez? Untza taldea. Bai, eta lehin zen esan duzuzuk, han entxaiatzen ari ginela. Ja, baina, bizikleta, ez? Beste bat. Ah, baina, beste bat, osongi, ederki. Guazen. Guazen, osongi, eta? Anezin nau. Ah, osongi, eta kantaren bat badakizu, edo? Bai, baina gaztele. Bai, ba, ez dugu egin. Ederki, ba, osongi egin duzu, berriro txalo, behiratu kamerari, esan aio. Agur, agur, etxekoei. Eta ze, gora patxilarrentzare esanen dugu? Gora patxilarrentzare!